Ongi etorri txorien sasoi honean saiora, arratsaldeon Zigor. Berdin? Ongi? Den ondo. Arki, pozten naiz. Bueno, martxo hasieratik ditu hola udaberriko giroak, esaten dena, temperatura onak, gero tarten hotzak izan ditu, baina bueno, eltzekaria edo nako lekaleak beste modu batera jateko proposamena izango da gaurkoa. Eta horretarako bai, entsalada modun edo prestatuko ditu, baina pixkat, holako marrake txukitu bat emango diogu eta tabulea prestatuko du. Oso errez eta erresa benetan, eta gero gehigarri txiki bat emate aldera ere erakutsiko dizuegu sobratuko balitz zer egin dezakegun eta nola egin dezakegun urrengo egunean edo gauean bertan aprobetxatzeko. Eta tabuleari tofua bota behar dizu, Jaione? Oso ongi prentxatutako tofua, ez. Kasu honetan feta gazta da. Bai. Feta gazta da. Vale. Ez que, lantaldeko bat ibili da. Tofua gora, tofua bere ibili da. Gaur ere, noiztik ez da ez dakit horretik, eta gaur tofua, eta nire tofua jarri behar dute. Bere aiz, Iaztik tofurik prestatzeko gaude hemen, baina bueno. Beraz, askar batean, gaurko osagai bereziak eta nagusiak. Hemen alde batetik esaten dena kabiar dilista edo beluga bezala ere bilatuko duzue saltokietan. Hau orokorrean granelean saltzen da, olako denda txikitan, eta saltokia handitan ere ikusiko duzue kilo erdiko pakete etxetan eta izaten dela. Erramua, honako oliba beltzak, tomatea oliotan, tomate lehorra oliotan gordetakoa, tipula morea, limoia, feta gazta, perrexila, hemen honako mendafin osto batzuk, tipulina, eta gero espeziak, gure tabulea osatzeko alde batetik oreganoa, ezkaia, pipergorri hautsa, eta kajuna, eta kajun ez da? Kuminoa, hori da. Kuminoa, kajun da beste nahasketa bat. Eta hemen piper beltza, beraz. Esan da bezala, oso erresa daiken, gelditu gurekin, eta ikusi. Eta gero, bukaera nolako bonustxo bat izango duzu, honekin. Hemen, azteko dilista hau oso erraz eta azkarriken da. Orokorren 45 minututan edo ine dao. Baina, pixkat, beratzen jarri ezkero, ordu erdi eta ordu tazeoze bitarte hortan, areta azkarrago ingo zaigu. 21 minutu, 25 minututan inda dao, beraz. Hoxe izango da, bai? Oso ondo. Errezeta, nik benetan tabulea gustatzea etxean egiten du batzutan. Siria eta Libanoti datorren errezeta bada. Eta, hemen moldaketa bat, ez esan duen Jaianek, lekaleak sartzeko, dilista sartu ditu, baina normalean beti bulgurra, ero kuskusagak egin ere nazten dute beraiek. Bulgurra erabiltzen den errezeta bat, oen salada bada. Eta berezitasuna da, guretzako ere, zenbat perrexil botatzen dioten, beraie, beti ikusten dituzunean tabule errezetak jartzen du eskukada bat, ero bi eskukada perrexila, eta ero menda ere ezin ja inoz faltatu errezeta honetan. Freskua da, baina udako, normalean udan jaten den errezeta bat, tomatea freskoakin bikain geratzen da, olibak bikaina dituzte, herrialde arabiaretan, han nahi eta nahi ez, eta baina garrantzia ematen diote oliba olibarekin, eta ero, beste klasiko handi bat, limoiarekin ontzea. Ospina beharrean, limoia pila bat erabiltzen da inguru horietan, eta zuk ere, probatu behar duzu limoiarekin ontzera ensaladak. Ezkenean, nik sasoi bat izan nuen, gehiago zan, dietista jarri zio, tontakeri bat zan, ze ospina baino kalori gutxia dauzka, ospinak alkohola daukanez, kalori utzak dauzka, baina, hor ja, neurri hor, nik uste, burua joan behar ez zaigula behar, eta limoia erabiltzen duen, dietistak niri limoia gomendatzen zidan ontzeko ensaladak, erabili beharrean ospina, baina, gero, gustatu egiten zaiz. Ni zuarri gustatzen. Eta beste ikutuat ezberdina da, erabat ezberdina da, eta ensalada fresko eta biziak geratzen dira, eta, inoiz edote mazate hortik eta ospinik ez badaukazu, limoiarekin, bikain, egin aldan, ondu aldan ensaladak limoiarekin. Dilista, hori da. Dagoeneko hemen uretan egosten ur hotzetik hasi gea, eta hau irakiten hasi bezala, ikusiko duzue agian, dilistaren kolore beltzori, kabiar kolore beltzori, jaisten doala, bai? Berde kolorerantz edo joango da, baina ura bez beltza uzten du.
kasu hontan behin egositakoan iragazingo deu, eta bueno, ikusiko duzu ezin izango den emaitza. Hau gure betiko etxeko gure dilistak hemen zautzen dituguna beti egiten duguna, hori etxean egiten ditugu modu makipulakin, ero porroakin, ero egosita eta beti, eta ero txoixo mutur batekin egiteko dilistak egiteko berdin, ez da prozedura berdina da eta oso goxua geratzen dira. Bueno, prozedura baldin eta, batzuk hasten du olioa, erregosi honako barazki batzukin, gero dilista bota, gixatu esaten dena, gero ure edo salda bat, edo dena dela. Baina babarrunak jentia berdin egiten du, oza, teknikak nahi duzen. Bai, eta gero, bueno, eltze azkarren egiten duen jendea ere bada, bueno, eta bestela beste aukera bada prozesu guztia usaiesteko potokoa, ontzideratutako dilistak emitea. Beraz, aukerak hor, mai gainen eta jarrita daude. Beraz, gu hemen ziztu baten itxitxunez gauze bitu. No, inoz hori? Amigo, lanak aurrezin da. Kasu honetan, aurrez, pixkat gauzek arintze aldea. Hemen, aipatzeko, aukera polite da erramu osto bat sartzeko. Oain gaina, garizuman gauden nontan, belexen erramu neune dator, eta bar, ez, besterik gabe, niri gustatu itzen, besterik gabe. Orduan, kasu honetan, erramu hau iaz bildutakoa da eta etxen lehortutakoa. Egosteko garaian, bota agosto bat, eta esan dezala, 25 minutuko egosketa hortan 10 minutu edo euki, eta jarraian atera. Eta zapore, uste jo... Bai, a ber, erramu ereinotza probatu duenak, gaina gero, jentea, deneri, azten da, botatzen dena, eizari, gixatu haragiari oso ondo geratzen zaio. Oietako bat naiz ni. Bai, ni, txan, bai jo, olagarroari botatzen diot, bai, olagarroari onartzen dut, botatzen diot dala. Baina bestela ez daukate oitxuraik, oza, oinbesteko, bai, duten da, baina. Bueno, gure tabulea iteko, behin dilistak egosita daudela, jarriko du olako ontzi bat, iragazi bat, eta ingo deu, banandu, bai, alde batetik dilistak eta beste alde batetik ure usteko. Hor dilistak erabile gain nituen egin duen, legunean behin egin duen nola zan, dilistekin egin dako... Musaka. Eta, horre, Asier Etxebarriak, erabateko sukaldea liburuan jartzen zuen, dilistak, lenteja frantzesez, lentil, neolitiko garaitik ezagutzen den zekale badala, lekaria, eta, egipziar garaian da horre eratu zen gehien bat, beraiek hasi ziren ja landatzen eta, esaten da, uste dute, hauek piramediak zituzten langilek, dilistak hainbat aldiz jaten zituztenak, eta ez da harritzeko, azkenean, deno dakigu, dilistan propiedadeak, vitaminak eta mineralak eta dituztenak eta burni aldetik eta, aberatza dela, eta beharko zituzten nolako harrizarra mugitzeko dilistak, eta zerbait gehiago, dilistakin bakarrik, gatz, orduan gaina tofua esan ez instituko, ez dela tofu pixatekin, txaka, moldatuko ziren, baina... Saiora etorri berrizatenak, ez da tofue, kasu honetan zuek tofua jarri nahi baldin baduze, lasai sartu hori bai aurrez egosita, gordinik ez. Kasu honetan feta gazta da. Ikusiko zenuten bezala, dilista batzuk aparte utzi diot, gero, beste errezeta hori edo lantzeko, bai? Orduan, hemen, parte bat hemen, eta jarraian izango da. Tipula moztu, xeetu eta gehitu. Gauz guztik gehitzea, xeetuta, eta gero tontzea besterik ez. Eta ensaladan, eta perresil pila batekin. Hori da, batik bat. Pila batekin, Odola meitzeko beldurri be. Noizean baina, guk ez daukagu. Guk uste duen perresila asko jaten dugula, baina beste herrialde batzuetan gu baina askoz gehiago jaten dute, perresila. Perresil ensalada daude. Horre Turkian egiten duten ensalada, perresil ensalada da, eta da azkenean perresil ostoak, letxuga ostoan, letxuga ontzioa jarriko den duen bezala, perresilakin da, tipula eta holan txiki egin da, eta oso goxoa eratzen da. Nik, horren besteko ez, baina ni ensaladai, letxuga ensaladai gustatzen zain, botatzea osto batzuk, perresila nahi, eta hauan sartzen duzunean, nabaritzen da pila bat. Ni ezaututan perresil tortilla. Perresil tortilla ere bai, nik hori probatuta eta jandakoa, perresil tortilla, berak azapur batekin, tortilla zenak ez daude. Nik tortilla ere, legunean esaten da, kanelloiak ero, pasta ero, denena, tortillak ere nik uste denena egin izan diela. Txorianen egin dut.
tortilla beltz bat, txokolatezkoa. Jesus. Bueno, nola? Jesus, ez? Budin bat, jaione, flana, txokolatezkoa zer dauka. Bai. Arrautza, gero esnea dauka noski, eta txokolatea o kakaoa. Kasu honetan, esnerik ez... Bueno, eta tortilla bat iteko esnea bota alda, Frantzian, omeletak, gero beraian hango tortillak egiteko, esne gaina arrautzari beti botatzen diote pixkat. Eta krematxo geratzen da, da krematxo geratzen da. Ei, eta honako legami arrotzaia botatzen dionik ere bada. Hombre, altzatu itzen da. Zenbat truko. Pila bat. Eta zein ez, dilistak, bueno, nik uste dut txikitatik, bada, nik uste dut, umei ere errasen ematen zaien, ez? Eltzekari ero, dilistak. Eta ni egia da, txikitan, enitzen oso salea, baina purean, amorratuan itzen dilistak. Ze hona den. Ez dakit aldatu iten da, zaporea era, beste produktua da. Dilistak berez jateko, bai, gustatzen zitzaizkida, baina purean egiten manituen, amorratu, eta gaina hori, ogi pixka frigitu eta holan izebak egiten zean, ogi kostritxo batzuk holan frigitu eta jaione bezala emozionatu egiten, holako gauzetan pentsatzen, ja negar gure ateatzen zain, malkoke ateatzen zaizkit, ez da jaione? Bai. Bueno, dilista euska horre testamendu sarrean, hor pasarte bat, Esau eta Jakoben artean, anaia bizkia ziela, eta hor, Jakob jaio zen lehenago, Esau baino, eta hor, lehen antzina egiten zen, aitea hiltzen zanean ero, uste zitzaion, sarrenari... Maiorazgoa. Maiorazgoa, hori da. Etxeko, jabetzak eta diruak eta jakintza guztiak. Eta hor Jakob zegoen, baina Esau zen, aiztaria beti kalean gustatzen zitzaion egotea, eta Jakob etxian egoten zen, lasaiat ez da izan, eta egun baten antza, Esau etorri omen zen, eizan egun guztia pasatzetik neka inda, eta Jakob prestatzen nahi zen, dilista eltzekari bat. Eta besteak usaindu zuenean, esan zuen, emaidazu hor daukazu horko jaki hori, eta beste esan den, bale, baina maiorazgoan niri ematen badiazu. Nahi duzuna, hartu zuretzako dena. Nik dilista besterik ez ditut nahi. Eta dilista jantzituen, eta maiorazgoa bestera. Baina aitea hiltzeko onzanean, kontuatu ziren, Esau letzeola oso konforme oine dilistagatik maiorazgoa eman izanaz, eta Jakob hilko zuenan beldurraz, amak eta aitak etxetik juteko esan gomendatu zioten, eta dilista plater bategatik, Zertako gai gehan. Zertako gai gehan. Beste batzuk ama salduko lukea. Bueno, bai. Esan era oire bada, Bai. Gozeakin edo zer. A ber, jaione, gaur egun telebistan ikusten dien realitietan da, ze bilakatzen dute. Jendea gozekin, eta gozeakin daudenean, hor jendia da gai edo zerreitek. Zigor, bi goze mota daude. Eta realitietan bi goze mota ibilatzetua. Zeintzu? Jana eta haragia. Ze haragi? Ze haragi mota? Hau gordina daten dena? Marruskadurakoa? Hori bai, Amigo, nik ez ditut ikusten, baina... Nik ez. Baina jendea izaiten duena, egia da, ikusten dituz, hola, txupa egin da, eta jaro, pixkat horrek zirikatzen maizen, jatakatuko nuke edo, ez da hit. Oso berandu da, no botatzen ditu, plangintza, nola botatzen dituzte horren berandu horret programa? Ze atrebentzi da, oitako bat bota eta jarraien txiloe botatzekoa, Hori da, Lotzabakoan ordutegian, ordu hortan zer da, teletin da eta gu. Tala ere jende pila bat egoten da. Egi da, ez aizu inoiz gertatzen, zuan bakarri bizi, baina herri nero bizi gaena goizaldeko ordu bitan pixetia juten za, eta etxe pila batetan ikusten di argi piztuta telebista ikusten ari dian. Ez dakit, ni ordu hortan ez naiz ohartzen, baina bai agian onerako bidean goizeko 7 edo 7 edo Donostiko bide hortan, antigeno testak itxegen eta joan izan garen, fijatu eta horrez natuta daude, horre bai, jendea matxo esnatzea, Ero, igual. Txandak izango di, segun lanen ze txanda dukasun, ni pentsago, goizaldeko ordu bitan telebista aurrean da ona, da arratzaldez lanera sartu behar dela. Ero, goiz jota, goiziko beratzietan.
Ze goizeko 6etan jaiki behar dagoena, o goizeko 6etan lanera sartzen dana, hori ez da ongo ordu bitan telebista ikusten, ez? Ez dakit, agian... Erolok geratu da telebista ikusten, niri hori askotan geratu. Egi esan, agian ez jakintasunetik aigea eta agian lotarako arazoa ditu eta, bueno, barkatu hemendiken ez dakigunaz aigealako. Bai. Hemen, tipule xe-xein da aukerak, milaka tipula gutxiago bota, edo bestela tipula lehorra ere, alperkeri aldetik baldin bazaudete, tipula lehorra. Hau, ere, lehorra da, baina kasu hontan komodoa da, esaten dana. Oso erosoa da, ontziratuta saltzen da, oliotan, beraz. Xe egin, eta, bueno, jarraian... Eta beste ikutu bat ematen du. Bueno, haue gaina gozatuta datoz ja, honako oreganoakin, edo beste usain belar batzukin, eta bai, eta, bueno, eguzkie majo jasotakoa die. Lehen horbaitek galdetu duzu, etxian lehortutako erramu edau, nola lehortzen duzu hori, adarretik ostok atara egiten dituzu, eta ez jakintasunetik, Ez jakintasunetik, bueno, bida. Erramu egunen, erramu zoztorra, bedenkatzen da, eta tipikoa izaten da, baserriz baserri gaina, mezan izan man arek, banatu iten du, batipa familitan. Orduan hori ekartzen denen, tipikoa izaten da, sukalden, etxen ate ondoan, edo hori zintzilikatzea, normalen hemen izan genitun bezala buruz bera izatei, eta bere gixe lehortzen da, behin lehortu denen, atera eta listo. Behin bi urte edo pasaienen, olako urre kolore bat hartzeue. Lehenagotik jaso, favorez, lehenagotik jaso. Bueno, baina ere inotzan, bueltak izan ezkera armairuan lehena berabiliko zu, ez? Bai, esan dakoa, gero jendeak sukalderako erabili dezake, edo ez, edo garai baten iten zen bezala, sutara bota eta zenbat tarrateko hainbeste pekatu. Oizen honako poligrafoa. Papa, idea? Poligrafoa bezala. Arek etzun. Gurean ez zuen batera ingo. Zer, Jaione? Duda da? Bai. Mercedes. Ni bezalako persona serioa. Ito, bakizu legunean esan zidatela ieltzuarekin konpondu aldala oraindik. Fisio batek eta zer, ieltzua gaur egun erabiltzen da oraindik. Zu ieltzurik izan duzu inoiz? Jarri zut inoiz ieltzua? Bai. Euskaiola. Bai. Nun? Zer buskatu zen duen? Horre igual dio, gauze da... Bai. Bai. Gauze da, igeltsuak endu ondoren nola gelditzen den gorputz atal hori. Zuri, me, iletxu... Ostra, nireko harriako bati, aberia handiagoa egin zuen, askura, eta honiek nola da horrek horratzak... Bai. Putokruzero itekuak. Horrekin, raka, zaurien, infektatu, eta, ustel usaia. Bera, mina nabaritzen zuen, da, bueno, simaz. Infektatu zitzaion, kendu zioten, eta ja, zeuen, gorri puspila batekin, da, aberia, latzain zuen, hieltzuan hori, askureakin, da, kontu zibili behar da, Zagor egia da, guke eki txikila, ekikin zuen udan, holako tirolina batean, pinua zetorren, da tirolina juntzan, da holan, da paun. Eta ja eskuelan jarri zuen, da zeituen nabaritu nion, eta radio eta apurtu zituen. Eta, bueno, azkenean, gaur egonik edo, gero, igeritokian da piztinan da guztia egin du, Eta jarri genion holako profilatiko bat, holantxak, plastikozko bitako bat, eta horrekin gora eta bera, eta urik sartzen, eta hori bai, urraspira juten zen nolan pixuak, ankla, aingura. Aingura ez baino hemen, gure entxalada forma hartzen ari da. Osagai esan genezake goxoak erantzita, eta guain areta goxoagoak erantziko dizkiogu. Usain belarrak eta noski, belar goxoak. Beldur gabe, barra. Hemen, espezian kontua, esaten duguna beti, oso partikularra da. Bakoitza botatzeko etxean dauzkanak, gero gustatzen zaizkionak. Hemen honako zoztorra hauek kentzen haitu naiz, ni bere hortan botako izkiot. Zuek aukeran egin dezakezuena da, ostoak atera, pazientziaz, baina bueno, gaur, ostegune da, pintxokotea da. Ez da izu esan izuna Jaione, hori humusan errezeta pasaztidan palestinarra? Ingen Donostin ingen afari palestinarra hortan, tabulea izan zen sarrera. Osa, humusa jarri genduen hasieran, gero tabulea, eta
bi hiru errezeta, baina tabulea, baina erruz botazion perresilla. Osa, nik ikusita perresilla besterik ezan ikusten. Gustuak eta gustua daude, Neire kosta zitzaien perresile jaten ikastea. Ni txikitan ez nuen ikusi nahi, eta nik uste orokorren gehiengook txikitan. Bueno, tamen pasada gutxi, Gainekoan bere esentzia eta bere olio guzti horiek... Robuxon sukaldari handia bakus esaten zuen, guraizekin ebi behar dela perresilla. Bai, eta geho behatza bota aurrea. Zak. Ez, hartazekin, bai, arek esaten zuen mostu behar dela. Sukaldari askok ez dakitela eta labanakin kendu itezaiola suku eta ez da izer da. Arek esaten zuen, hartu eta perresilla guraizekin mostu behar zela. Bueno, mendafina eta ez bezala. Hortarako, ia paintzaien gisa? Bai, olako guraizek beharko ditugu. Goraizeak ez baino, olako usain belarrak beharko ditu eta belar freskoak. Eta, bueno, landarea guri bezen beste gustatzen bazezkizue, badakizue, aduna gardenen denetatik aurkituko duzue, bai barrukoak eta baita kanpokoak ere, eta nola ez osagarri guztiak, baratzerako, lore zaintzarako, tresneria ere bai, ongarria ere bai, eta, bueno, eta painketarako denetarik. Badakizue, aduna garden, adunan, astelenetik larun batera, goizeko 9:00 zazpietara irekita zuentzako. Eta, bueno, ekarrik Goraizik. Azkenen, barekin, ikusi ze alde dago. Txak. Bai, txak. Arek hartzen zuen, holan perresilla hartu, eta hain zehatz hain txiki zuen mosten, eta holan, ra, eta ezberdinea, zorroztu eta omar doz, Goraizek ere zorroztu behar dira, noizian behin. Ia paintzaieke badi oendiken, ia moztekon aberikin dakoak, eta ez da, ni rouxon horri kasuin edo ez. Lehengunean egon jaiona, ia paintzaile batekin, eta bere Guraizeak, ez da, 200 piku duro, ez da izan. Bai, eta... Osa, labanak, sukaldariok labanetan dirua ero usten du moduen, bereiek ere eta nabaritzen dala. Bai, hori alde batetik. Eta sukaldari baten teknika azkenen atzak ez mozteko eta berezi izaten da, eta hartu izaten da, baino hauek ere nola iten duen klak, artistak. Bueno, ordu eta ordu sartzi besterik ez da, dana bezala izango da, ez? Bueno, listo, hemen. Segidan, lehorrak erantziko dizkiogu, eta tipulin freskoa ekarriet, hortzen hau dudan bai ez, hortzen hau. Zuz esaten, igual bukaeran apaintzeko? Bukaeran? Bote iso erdia. Bai? Kalterik ez, gaina freskotaz emoten dio, eta tipula puntu emango dio, eta... Sartu, beldur gabe. Hori... Bitu, urrengo notizikin. Bota. Ze ikusi dauka. Hipopotamoa Kolonbian. Tipulin eta hipopotamoa. Hombre, hipopotamoa ze jaten dute. Barra tipulin, ez dakit berdea jaten dute, ez dakit hipopotamoa. Bueno, kontua da, Kolonbian jendeak esan du, Kolonbian hipopotamoak, azkenean, bueno, nik uste gehieno badakigula, ez? Sahara azpiko Afrikakoak dira hipopotamoak, berez denak hangoa dira, baina Pablo Escobar zenak. Pablo Escobar, Gaviria, horrek amama ero Euskalduna omen zaukan, narkotrafikatzaile kolonbiarrak arek egin zuen 3 hipopotamo. Ez, 3 ar eta eme bat eraman zituen, 80. hamarkadan erosi zituen, da berak zeukan, etzaldean eroan zeuzkan, errekan, hipopotamoak, eta ze gertatu da, 3 ar eta eme hori gaur egun bilakatu dira 70 hipopotamo baino gehiago. Hipopotamoak tona terdi 3 tona hartzera heltzen dira. Elefantea da ugaztun handiena, kalean bizia, balea da, baina bestela elefantea, gero errinozeronte txuria izango zen urrengoa, hipopotamoa da 3 tona hartzera heltzen dira, pentsa, ze jaten duen hori, eta antza, arazoa daukate, hango arraiek, bere gorozkiek, bere oxigenoa urarik enduiten dira, eta hainbat arrai hiltzen ari dira horren erruzera. Nitrito guztiko, ez dago eskubide. Animalin baditzeia. Bueno, horri erantzun txiki bada emateko gai izango nintzeke. Hemen erantzi dizkiogunak gure tabuleari gatza, piperbeltza, pipermin nere kasun gozoa bota diot, kajun ateratzen zait gaur. Kuminoa. Oreganoa eta ezkaia, hau da tomillo, lehorra bai, eta jarraian olioa eta limoizukoa, eranzte besterik ez da izango. Zer erantzen bezan? Esan duzu Escobar, ze hau, ez? Pablito. Bai, Pablito, etxikontzako noski.
Zuk ikusi zu pelikula Snatch, Cerdos y Diamantes? Ba, ikusi dut. Bueno, Hola. ba, antzeko parezido hipopotamoak. Bakizu nondi noan, ez? Baina bakizu ez da txerri familikoak ez dira, ez? Hipopotamoak. Ez, baino. Balen da. Denetatik jate hueoik. Balen da, aldeti datoz hipopotamo, honek, Balen... Balen, bai, marsupianenak eta familikoa dira gehiago. Osea, txerrian itxura dauka, baina itxasotik, oindala ez da izemat milioi urte banatu ziren, da baleak itxasoan jarraitu zuten, baina hipopotamoa horti dator. Bai. Hau, bueno, eta, a ber, erasoak hor animalia gehi, oso esaten dute Afrikan dagoen animali arriskutsuenetako bat dela. Hipopotamoak urtero, ba, jende pila bat hiltzen dute, eta oso bortitzak izaten dira, eta, bueno, behitxu ze hortza dauzkaten, holako hortzarra dauzkate. Eta beraien populazio ustotu Afrikan 100.000, 200.000 inguruero daude, zehantza eiztariak eta haragiagatik eta marfilagatik, hortzetako marfilagatik hiltzen omen dituzte. Baina Kolonbian, bilakatu da, holako espezie inbaditzaile bat. Ba, azken finean, aurreko askotan esan izan duen bezala, bakoitza bere ekosistematik ateratakoan nolako gauze galditzeie. Bueno, gure azken ukitua, kasu hontan, oliba olio on bat izan da. Nasi eta zerbitzatu, besterik ez zaigu geldituko. Eta hipopotamon gainen desparasitatzaiek hegaztik oteie, ze lasai oteie noik, Gustora. Bai. Baina egunez, ze hipopotamo egunez, uretan guztua pro geldi egoten dira, baina gauen uste etorre parrandan atatzen dira. Jatera eta normalean, gau esatatzen omen dira hipopotamoak. Eta politak eta ikuste dituzu hola, baina inoiz bideo batero horre reportaien bat eta ikusten duzunean, jendea txalupetan, eraso eta atzetik, eta holako ahosar horrekin. Hola, letxe, hor ni barruan kabitzen azuzorik, ez da murtxikatu ere ez tein behar. Hortzetan zera begatu zat, eta zigor antartian. Zu itxura, eta ze usaina. Usaina bat. Usaina ona. Bueno, listo, platertxo bat, kasu hontan aukerak ere hemen milaka, honako moldetxo batekin, timbal moduko batita, eta bestela xokodun platera, gaurkoan xokodun bat, bai? Haundiero txikia behar du berorrek? Bueno, hipopotamo tzarra nahoa izaki. Haundia. Haundia, mesedez. Ibili ero ez ibili, zaldia haundia. Txulketa eskaxa. Eta listo. Bakoitzantzako bitu hau. Eta udan, dilistak eta jateko beste aukera bat zen. Eta hau da berrin zergatik, ez? Baina guraldi, holan bero egiten duen ez. Beti identifikatzei holako gauzak, eltzekariak eta berua hotza egiten duenakin, da, ez? Eta gutxo ere, txitxirio ensalada bat, gauza ederra da bat. Latza. Listo, alde batetik, hortxen, pare bat, botako diogu, olio txantxa bat, eta jarraian gure bonustxo. Truck? Truck. Yeah. Truck, baino kamioia ez, Truk, hori da truk. Gastatuko deu? Zuzemen? Bai, usten badiezu. Niko, hauko jarakin eman beharrian honi, eskerrik asko. Holan bai? Honin. Ona. Maizkurrena, oso ona. Hau, txandun banik, goiarakin arraso jango endula hau. Tofu ere hartu, Bueno, gure bonus traka edo gure bonus txoa, holako gaigarri bat aprobetxamenturako. Sobratu dien dilistak, hauekin humus bat ingo du, bai? Hortarako betiko osagaiak, jogurra, taina, limoia, kajun, gaur kajun da. Kuminoa hautsa. Eta gehigarri bezala, noski, hau izan daiteke edo bao ogia edo pita ogia, ordun. Pixka kurruskatuko ditu labean. Labea 240 gradutan goitik eta beitik jarrita daukagu eta jarraian ingo deguna da. Olioa, limoi olioa aprobetxatu dezakegu, jadanik da hola, gatzezkata batzuk eta limoi azala gehituko ditu eta hauekin margotu ingo du, bai zigor? Beraz, platertxo bat edo lako eta ontzitxo bat hartu. Eta bakarri jateko ere jazta behar, ez gehiago ez jaio. Ez da gehiago behar, baina bueno.
Hemen, ekilore olioa edo honako oliba olio bat. Nei uste hau bere gixe botata gehiegi izango dela. Pixkat inbardeuna da... Jaitxi pixkat. Jaitxi, Bai. pitxin bat. Bueno, gukin gendun. Bi hiru txantxa eta listo. Zertako arraiai erabili nuen botateko hau honetan. Oso. Har. Limoia garbituta, azala... Ekologikoa. Hala ere bai, garbitu. Naizta ekologikoa izan garbitu. Etxekoa bada, bueno. Baina, bueno, kalterik ez garbitzen da nahi. Pitxin bat, nasi, Hori, margotu... bueno, gugarai batean oin ez da, jendea letxuga garbitzen duen, baina letxugak eta garbitzen duen, jatetxeetan da beti botatzen zen lixi bat txantxa bat, ero ospintalta bat guretan, arraska urez ondo bete, esan kandida handirako, eta horren beti garbitzeko. Bai, ozpinana beldurri gabe. Txantxa batzuk, bestela badaude olako prestatu batzuk, prestatutakoak, eta, baina bueno, lixiba baldin bada beti irakurri. Bai, neurri bat dauka gainera, hor erabilea da janena. Ez, jarri bardo, bai. apto edo... Bai, hori da, hombre. Ez dut uste erabiliko zuna hori arropai botatzeko erabiltzen dana, Kontuz. Lixiba mota asko bai, daude. eta ala ere, onena, txorrotan azpilan hartu eta banan ostua garbitzen junda. Baina jende askondako kajakadak inbarra ituzunean, arraska bete, eta betiko hori, azido bat, ero zerbaitekin, bueno, garbitzu. Zer? Erre? Piskat, ba. Hemen, gure humusa, barrura dilistak, nei jogurre botatza gustatzen zait. Beti pixkat fin bai, beraiek gomendatzen dute, humusan, holan, joiarakada bat, pixkat findu, zuritu itendu gainera, baina... Bat? Nik uste 1 gramo hortxe biliko jela hor. Vale. Hemen, mesedez, marrubizko jogurrik ez era. Bada espadara. Bada espada ere. Kumino hautsa, Bai. barrura. Baratxuria, berez zurtoen da guzti, gora guta gutarrak, barrura. Guztuen arabera. Bat, nahiko, bi prestatu ditut baino bat. Taina, bai, hau sesamo pasta da, Sesamo purea o pasta. Bai, saltokitan aurkituko duzue txigortutakoa edo txigortu gabea. Bai. Zaporea asko aldatzen da norberaren gustuen arabera. Egie da txigortu gabek propietate gehiago mantentzen ditula, baina bueno, horrez geha sartuko, Bai. Nik guk erabili genduena hemen palestinarronekin internetez erosiarazi zidan, hango marka bat, egia esan hemengoa baino, hemen saltzen dutena baino desente garestiagoa, eta oso argia zan. Ez dauka zer ikusirik, hemen txigortu gabeak kolore aldatu iten da. Baina azan oso kolore hau izango zen. Bai, ni olakoa lastatutan hau eta esan olako arrizko errotatan edo xehetuta izateie, hainbeste temperaturatik bera. Beraiek esaten zuten, hemen saltzen dutena, berak esaten zuen, eta limoi zuko falta. Bai, berak esaten zuen, hemen saltzen dutena, ez dala hori hona, eta baina, bai hori hortako sesamo ez dut erabiltzen da, ez? Hemen badaude ekologikoak, osagaitan bakarrik sesamoa eta gatza daukatena, besterik ez daukatenak. Eta, hala ere, hartuta, ez. Izan behar du honek, ze besteak ez du baliat, ez da gizer da, bueno. Egi esan oso fina zan, oso fina. Gero, ni sobratu zan, pote bat, eta hogitarteko handa jateko eta, ederrazkoa, oso ona. Eta gaina, bueno, koipe honak dituela. Gaina, gozaltzeko ez da oitxura txarra, ogi hon bat txigortuta, eta tainakin marmelada erabiltzen dugu moduan, taina erabili. Zoragarri. Bai, azkenean gozoa da nahi zeu gustatzen, gozatzeko. Bada, jende bat gaziena izaten duela, eta bueno, beste hori da aukera bat. Labekoa kontrolatzen. Eta egi esan txitsiriokin baino beste testura harinago bat lortuko du, baina bueno, dipeatzeko zoragarri. Txarrazta eratuko, jaione, lehen zer esan dugu, dilistak purean zelan daude? Bikaina. Eta, Osten, kilo erdi dilistakin zenbat errezeta 2, kasu honetan, baino gehiago ere aterako genituzke, ez? Gaina, bada hemengo ohiture bat, errezeta bat prestatu bitarte, beste 5etan edo gutxinez pentsatzea. Grabatzen da dezi bat. Nita segia zinen. Bai, baina bueno.
Hemen fintzealdea aukerak eta aukera daude. Bueno, iragazitik pasartuko de honako zuntz hori edo pixkat kentzeko, bai? Ero jan olako gaietak zuntza daukatena komuna juteko eta listo. Batetik kendu, bestetik jarri. Karo, hola, gaur egun gizakia. Hola, baina agia da finago eratzen da, finaldera itxeara eta... Delikatesen. Bai, baina, bueno, hau bai izango zanuan, ez? Zerbaitango, azkenean bitu, gu palestinarrekin prestatu genduen, antzeko menuen behar du, humusa, humusen genduen, gero tabulea, eta gero, neiz bai, buruari eman eta hemen zer zan urrengo, eta ez daitu jaskoarekin zerbaitin genduen, nire goratzen. Ez dakit, baina hau guzti hau saiestu nahi baldin baduzu iragazitik eta pasatze hori adibidez, honako dilista laranjakin, bai, pure moduko batin eta berdin. Bai, kolorea behaldatuko zen, baina arek azalik ez izatera, eta gaina hori bai, digestio errestea. Bai, arekin denborak ibili behar kontuz, zeiton pure geratzen da, egosten azten zanean. Favorez, gure pita ogia, bai, olio txorrota daun bat, zenbat oliba ondo behar die? Errezeta goiteko? Ostra, legunean ikusi nuen programa bat, telebistan, eta motz geratu zen ogitarteko honena. Hartu, lehenengo ondu zuen, arkume ero ez da izera zen, hartu ekilore hola nintzuen nasketa bat, ez? Berakatza birrintxu zituen, ez da izte botazion gehiago, ardo txuria, ekilore olioa litro erdi gutxinez, bai? Olako gore bat, eta hartu horrekin arkumero labera sartu zuen, hori botata gainetik, eta gero gainetik oliba botazion gainetik. Baina emakumea dana ekilore olioa besterik ez zeukan horreko, nora zoaz da, oliba pixka gainetik. Eta karo, berez ja gero arkumeak koipe askorik ez du botatzen, baina labetik hori ateatzean zer zan dana. Dana likidoa. Likidoa eta zan koipea. Gozo zeban, itxura erra zeukela eta xamurra hori zazuten. Bueno. Baina, bueno, gai. Hemen, dipeatzeko ze behar deun? Olako, normala izaten da iruki formako olako... Onduleko batekin. Biloaziok. Hori mardu hendik errezeta baten hemen. Badukate asmoiteko zerbait ja kasuntan Mexikora junda eta hanik eude baita saltzen dituzten arto taloak, eroiek, han dituztenak, frigituta, horrekin antzeko zerbait lortuko genuke, eta oso goxua eratzen da baita. Eta azkena. Bueno, ikusten. Holan bakarrik nik hau bat probatzeko limoian eta hori gustatu zait, Probatu lasai. Eta bestela, usain belarrak ere bota ditzakezue. Listo. Gaurko meriendo afari ere, garai baten gaina, olako eltzekari bat jaten zenen, oitxure izaten zen sobratutakoa, gauean birrindu, fideo pixka bota, ure pixka gehitu, zopain, eta gero jarraian arrautze uren pasatukin lagunduta jatea, beraz. Honen ondoren arrautze uren pasatuin, eta listo. Ona? Zer? Gari baten zegoena jaten zen, eta hori bukatu arte gehiago esan erosten. Gaur egun, gehiagik daukagu etxian. Aukera. Zigorrek esana... Ez aldagia. Hola da? Erra da. Oso da. Benetan. Eta nik uste dut hau. Korrena, berakatza bat aiozu, Izugatik. Eta aiozu, kondo. Biarrarte, usu bat. Biolare.